Pelikulakitik du handala, ez dik, lau urtetatikan, inditut diru kortoan arte, eta ban, uste largo metraje bat, atera zaitela, porque hor du bani joa. Hombre, pelikulak ite ditu como feminismoko aldetik behiratuta, pixkat. Bai, como papelak emakumeena pelikuletan revisatzia, nire ustez importantia da, como iten nahi naizen zineako. Editatzeko orduna kontuen hartzet, ba, gaur egunen como zine asko interneten ikuste dela. Azkenengo pelikula iten nahi naiz, ateratzea como leheno egon izan iten proiektu bateti The News, izan haula, pues da komedia bat, ez dakit. Bai, berez, pelikula klasiko, oso klasikoa, imagen tipon, zentsuri beltzen da. Bakantzak bo film noir horretako olako bat ematu. Osea, nik nahiko nuke zine klasiko bat ima, ez dut teoria ateratzen nahi zeitela. Imagen bat, gero hori lueltatzen, ere gueltatu da, gueltatu da, gueltatu da. Osea, azkenen kompozizioa hola itetela. Como busquetak abezela, bende berdinean. Gomitzen gauza jartzen, azken. Osea, ez detela kompozizioa bentsatzen da, hola dibujat, osea, busquetak eta kurten ez. Gola horren nahi inu, gero derrente hau jartzea okurritu zitzen gero hau. Bueno, marraztu itet pelikulak baino lehenu gotikan, beti danikan. Ez que marrazketan zaila egite zait, ose ze iteten nik jakitea, porque txiki-txiki ja nahi zen eti dibujatzeko, ose beti danikan.